Kaixo, kaixo, hemen Jason nahi uzue. Bai, etorkizunetik deitzen dut. Hori da, 2060 urtetik. Eta beno, gaur nirekin etorkizunerako bidai izugarri batean eramango zintuztedan, baina zoritzarrez, zabor bilketarako kamioi hau apurtu da. Bueno, saiatuko naiz orai konpontzen, así que etorri nirekin. Makina geletara noa. Kontuz hau estua da. Guazen ba. Bueno, esaten nizuen bezala, gu zabor biltzaileak gara, etorkizuneko zabor biltzaileak. Eta normalean eta apurtuta ez dagoenean, hemen gure kamioian, denboran eta espazioan bidaiatzen dugu. Unibertsoko zabor guztia jasotzen. Zabor hori birziklatzen dugu eta istoriotan bilakatzen dugu. Dakizuenez, edozein gauza denborarekin istorio bilakatzen da. Baita zaborra ere, eta horregatik zabor bilketarako kamioi hau istorioz beteta dago. Agian gehiagi. Guazen, makina gelara, ea zer aurkitzen dugun hemen. Ez dakit, kapaza izango garen, baina... A ber, opa, istorio batzuk oso politak dira. Beste batzuk, misteriotsuak. Istorio batzuk beldurgarriak dira. Eta beste istorio batzuk... beste istorio batzuk ez dira inoiz errealitate bihurtuko. Oihartzunak besterik ez dira. Ametsak, desioak... A ber, ikus dezagun. Ez dut uste hau konpontzeko gai izango naizen. Baina ez larritu. Zeren, Davidek eta biok, istorio berezienak gorde ditugu. Eta hemen eskerrean daukazuen botoi horien, klik egiten baduzue, ikusiko dituzue. Bueno, hori bai, klika egin, baino lehen, irudikatu ezazue etorkizuna. Zuen ametsak, gogoak. Ondo pasa.